Gernika Lumoko udalaren udal kirol patronatuak 135.008 euroko inbertsioa burutuko du kirol instalazioak hobetzeko. Rugby zelaiko armaiak berrizten ari dira jada eta rugby zelaiko esiak eta inguruko perimetro mailako sareak ere berrizten ari dira. Honetarako, Urbietako rugby zelaiko hobekuntzetarako 15.700 euroko inbertsioa burututa. Santana P. Polikiroldegian 89.200 euroko inbertsioarekin kirola egiteko 6 makina berri jarri dira. 2 muskulaziokoak, papar prentza konvergentea eta ipurdi zabaltzekoak eta 4 kardiokoak eta 2 adaptative motion trainer delakoa eta 2 airbike edo aire bizikleta. Gainera, Jon Lejarraga udal kirol patronatuko presidenteak zehaztu du elektrolisi bidezko klorosorgailu autonomoa ere jarri dela eta 2 aldagela ere txukunduko direla. Malosten 20.009 euroko inbertsioarekin urberoa eta berogailu sistema txukundu dira gasoietik gas naturalera pasatuz. Gogoratu ba, Gernika Lumoko udal kirol patronatuak 135.008 euroko inbertsioa burutu du Malosten, Santanapen eta Urbietan kirol instalazioak hobetzeko. Azkenengo urtietan egin dugun moduen, guretzako oso garrantzitsua da gure instalazioan mantenimentu ondo itxie eta baita garbitasun neurriak ondo mantentzie, horregaitzik jarraitzute gure lan egiteko modue. Aurton egin duguna izan da makina barriz jarri duguz, Santanapen makina bat kloroa berriztatzeko, aldagela 2 barri egingo dugu sudan, eta ez bakarrik Santanapen Urbietan rugbiko grada estediora barritu egin dugu, eta sariek perimetralak be barritu egingo dugu. Eta horretaz aparte, Malosten kalefazio eta ur sistema barrize jarriko dugu. Hau dana, esan dodan moduen, nahi dugulako gure erabiltzaileek segurtasun eta garbitasun eta mantenimentu on bat ukitie datozinen gure instalazioetara.